Hegoaizea dabil, baina oiz tontorrean gogorra astintzen du eta hotz egiten du. Bertan dute urientarrek aberentzako landa, behiak, txekorrak, bigantxak, goian 27 buru dituzte. Mateo aita eta Mari eta Jose seme-alabak igo dira abere taldea etxeratzeko. Uli hasten jakie, da ja gaba luzi da argaltzen hasten die, bajatu egiten die, okelan bajatu egiten die. Da ez da komeni, bajatzie. Zeia laster txalak egiten hasi bidabie. Urte barrezetan hasi bidabie, partun hasi bidabie, da ba. Ja, txerutz. Jai txakurraren laguntzarekin oso erraz gobernatzen dituzte, esanekoak dira. Gustora hartu dute mendian berako bidea, badirudi badakitela nora doazen. Duela urte batzuk ezinezkoa litzateke ibilbide hau beste abere talde batekin topo egin barik egitea. Lehen hemen etxe gehienetan hauten zizan beizek, basoko beizek. Da berrezen gano asko zan. Baina denporiaz zarrak ja juenen diez. Da gaztiek ez da bipintzen. Gana horik hor ze subventzioak eta moteitu eta anago askotxo dekona paseo zer. Baina behi bataz da bila da eze beste hor. Erne begiratzen dute bidertzetik akerrek behar bada bekaizkeria puntu batekin. Laizter iritsiko deuren txanda. Batzuetan bidetik landan zehar basatzatik besteetan, orduta erdi iraundu martxak baserriraino, berrizeraino. Udaberrira arte, arranotxa izango da nagusi beheko landetan.